Pontx eta Zapotxin pailazoak Bergarako Aranzki ikastetxean izan dira gaur. Biziposaren sekretua antzezlana eskaintzen. Sudurgorrien magia eskaintzeaz gain, Pontx eta Zapotxinek zeinu hizkuntzan ikasteko aukera izan dute. Eta Pontx pailazoari izena ere asmatu diote. Kaixo, egunon, zer moduz? Nire izena, Zapotxin da. Zapotxin. Zure izena? Nire izena, ez daukat. Izena ez daukazula. Lasai, Pontx, bion artean erabakiko dugu. Txatuko dugu. Badakit, nire izena, Pontx da. Zure izena, Pontx, baina polita. Ai. Kaixo, ni Zapotxin naiz. Eta ni, Pontx naiz.